Batasuneko enplegu eta gizarte gaietako komisarioa azpititulak dituzue gaztelaniaz. Egunon plazerra da kongresu hau irekitzea. Showcases... eta erakustea zer garrantzitsua den lanbide diketa berrikuntza bultzatzeko eta eskulanaren etorkizuneko gaitasuna garatzeko artengo gaia bikaintasuna da bikaintasuna FTPn guztiontzat Eta hori bat dator Europako zutabearekin gizarte eskubidei buruzkoarekin zeina hori baita. Gure iparrorratza Europa sozial indartsu bat lortzeko. Europa justu, inklusibo eta aukera honez betea lortzeko zutabearen lehen printzipioak ezartzen du, pertsona orok duela ezkuntza, prestakuntza eta ikaskuntza inklusibo eta kalitatezkoa izateko eskubidea. Egungo eta etorkizuneko langileek ere trantsizio justu digital eta ekologikorako beharrezkoak dituzten gaitasunak izango dituztela bermatzeko berreskuratze inklusiboa lortzen laguntzeko lanbide ziketak prestakuntzak funtseskoak izan daitezke arlo honetan. Eta, atxegin handiz, partekatzen dut, Europar batasunak bikaintasun profesionaleko eun ikastetxe baino gehiago finantzatu dituela 2000 ogeita zazpira begira. Gainera, askoz gehiago ezartzen ari dira mundu osoan Europan garatutako kontzeptuaren arabera, lanbideziketako sistemak modernizatzeko helburuarekin. Izan ere, Euskadin, bikaitasun profesionalen oinarriak ezartzen ari izarete. Euskadiko zentro gehienak bikaitasun profesionaleko zentrotzat ardaitezke. Azierako prestakuntzatik arago zen zerbitzu ugari eskaintzen baitituzte. Eskualdeko berrikuntza estrategiakin lerrokatuta daude eta eskualdeko zein nazioarteko funtsesko eragilekin lotzen dira. Ukrainako gerrari erantzunez, gure sistema europarrek malgutasuna erakutsi dute. Ikasle, irakasle eta ezitzaile Ukrainarrei azkar erantzunez eta babesa eskainiz. Berrikuntzan eta malgutasunan oinarritu behar gara. Eta bermatu behar dugu ezkuntzak eta lanbide eziketak jarraituko duela eraginkortasunez erantzuten. Lanmerkatuaren bilakera azkarraren aurrean ere. Hori dela eta, eta horregatik, gertatzen da biltzarrau Euskal Herrian. Espainiako eskualde giltzarrietako bat baita eta bere zentroetan kalitatea eta bikaintasuna sinonimo egiten ari direlako. Eskarrak eman nahi dizkiot mundu federazioari eta baita ere Euskal Agintariei kongreso hau antolatzeko hartu duten lanagatik. Eta eskerrak eman nahi dizkie eta laber parte hartzaile guztiei, islariei bereien ekarpenengatik eta baita ere beste guztiei lanbidezik eta etorkizuneko ronkei aurregiteko prest